Goazen ba. Vale. Bueno, Endika. Ez? Ez zara kejatuko. Hemen etxean jokatu behar duzu, eh? Ni baino ezaguna, ze hemen? El rey, el rey, el conquistador das paces, ez zu zer. Barkau, barkau, barkau. Hitz egin horren bizkor joan. Baina, mundu guztiek ezagutzen zaitu hemen. Ez dakit, lehendakariak ere igual ezagutuko dut dena gure Endika Markotegi handia, ezta? Baietz. Hau da, salsero number one. Eta nik Bera bi. Two. Ondo, prest? Bueno, oraingoz bai, bikin bat ordu beri, baina bai. Bueno, ba, indarra hartzeko eta txalo bero bat Endikari, ez da bat ere erraza. Neuri bakarrik ez, Juliani ere. Niri ere. Bueno, ba, kaixo, egun on guztioi, eta ongi etorri izan zaizte Aspazek antolatutako ekitaldi honetara, nun beraien 50. urteurrena, 50, esaten da isa, ba, ospatuko duten. Eta ospatu hizki handiekin. 50, bost lagun artean hasi zian proiektu honekin, eta gaur egun, ba, 1500 bazkide, 470 usuario, zaindaria, bai profesionala, bai borondarresak ere, bueno, asko, bueno, izugarrizko proiektua. Orduan, 50. urteurrena ospatzeko, hauxen antolatu dute, baina ez da gauza bakarra izan den, gero kontatuko dizuet. 50 urte eta zu gaina oso ondo ezagutzen duzu Aspace, ze duela zenbat zaude hemen? Ni 16 urte Aspazen nagola. Vale. Eta gehien bat ezagutu ditut beraiek ez daramatenarekin. Osea, muletak, eserleku, edozer gauza. Baizik eta pertsona ezagutzen. Claro. Beraien jakinduria jakinda, zer diren kapazak jakiteko, eta zer egiten duten beraiek laguntza edo ahal dutenek beraiek bakarrik egiteko, Bai. Ba, asko eskertu dut beraien jakinduria eta ni nire jakinduria eman diet. Claro. Osea, laguntza hori ez, elkarri lagundu eta Laguntza bata besteari, ni beraiei, beraiek neri. Egunez eta gauez ere, osea, egun osoa zauden Baita, ezta? baita. Lanian egunez eta gero gabian lo egiten pentsatzen dut. Parrandaren bat igual seguraski ere bai, ez? Ez, parrandarik ez Ah, bai, dut egin. formala modosito atera zaigu gure Endika. Nik ez dut sinesten hori. Ni ezin dut parrandarik egin, Ah, ezin duzu Julian. bueno, parranda bairen mila modu egiteko, eh? Ni bakarrik parranda egiten dut, urte bukaeran, besteik ez. Ja, bueno, ni baino gehiago ya. Ez kejatu. Bueno, ba, hay que decir también que lo que vamos a hacer hoy es el pistoletazo de salida de lo que va a ser un año repleto de actos. Y de eso sabe bastante también Endika, no? Urtean zehar, zer antolatu behar du Aspazek? Hombre, a ber, euskeraz ala erderaz? Nahi duzun bezala. Aquí, poliglota. A ber, zentro bakoitzetan aktibitate bat egingo da Aspazeri buruz. Bai. Zentro bakoitz horiek bukatzen dutenean, Aspazeri bidelioke diote bakar bat sortzeko eta Aspaze egun bakarra sortzen denean urte horretan, denak bildu ondoren denei inbitatuko zaie joateko, nahi dutenak etorri, bestela egin nahi duzuena, baina egun hori gozatzeko izango da. Denontzako, denon partetik, denokion egoeran. Zuen eguna delako. Hoixen, eta hasteko, empezaremos en noviembre en Arrasate y en diciembre en Irún. Y luego ya se irá anunciando en los diferentes centros de Guipúzcoa, pues bueno, el día, lo que se va a hacer y tal. Y al final, el Aspace Eguna, que muy bien ha dicho Endika, Aspace Eguna 2022, que eso también ya se anunciará. Eta bueno, has gaitezen ja gure gaurko ekitaldiarekin, ze bueno, guk, bueno, aurkeztuko dugu, baina hemen badago jendia hitz egin nahi duna eta gauza interesgarriak dituna gainera esateko, ezta? Bai. Eta nortzuk dira? Elisa Elisa, ah. Carmona. Carmona eta Eneko Ziersolo. Bai, Aspazeko presidentea eta junta direktibo kideetako bat, Igo Oholtzara mesedez, hementxe daude oso ondo. Eta guk utziko dugu lekua, Endika, eta goazen, poliki poliki. Oso ondo Elisa hemen, eta Eneko hantxe. Venga. Lehendakari jauna, agintariok, familiak, bolondresak, langileak, eralbiltzaileak, Eralbi lagunok. Hoy es un día muy importante para Aspace Guipúzcoa. Eskerrik asko a todas las personas que habéis querido acompañarnos en este acto. El tesón y el esfuerzo de aquellas primeras familias que decidieron trabajar para mejorar la calidad de vida de sus hijos e hijas ha servido para que posteriores generaciones de familias hayamos podido encontrar en Aspace Guipúzcoa el acompañamiento y el apoyo que hemos necesitado en las distintas etapas de la vida de nuestros hijos e hijas. Laguntza premia handiak dituzten pertsonak dira. Eta erantzun egokia emateko, lehenik eta behin haien iritziak, nahiak ezagutu behar ditugu. Horrez gain, familiak, profesionalak eta boluntarioak funtsezko zeregina bete behar dugu. Garun paralisia duten pertsonak eta haien familiak izan dira eta izango dira gure eguneroko jardueraren erdigunea. Gure helburu guztiak pertsona bakoitzaren eta familia bakoitzaren bizi kalitatea hobetzera bideratuta daude. Erronka horretan, profesionalen konpromiso eta lotura, aipamen eta aitormen berezia merezi dute. Quiero destacar la importancia que en nuestra asociación damos a la participación. Una participación que está presente en todos los niveles de la entidad, desde la asamblea o la junta directiva, donde participamos familias y personas con parálisis cerebral, hasta la representación de las propias personas usuarias en los foros correspondientes. Además, las familias y los profesionales participan en el consejo escolar. 50 urte hauetan, arreta ereduak ere aldatu egin dira. Familia eta pertsona ardatz dituzten ereduetara hurbilduz. Beraien bizitzako protagonistak izan daitezen. Eraldaketa horiek aurrera eramateko beharrezkoa da elkarte mugimendua, hurbila, sendoa eta kohesionatua izatea. Estamos orgullosos de nuestra pertenencia al tercer sector social de Euskadi y del trabajo desarrollado en red junto con otras entidades de la discapacidad intelectual y del desarrollo. Por otra parte, distintas asociaciones de parálisis cerebral trabajamos juntos en el seno de la Confederación Aspace, cuyo vicepresidente está hoy entre nosotros y nosotras. 50 urteko ibilbide honetan, euskal erakunde publiko guztien laguntza jaso dugu. Erakundeen laguntzarik gabe eta finantziaketarik gabe ez litzateke posible izango gure elkartearen bizi iraupena. Ez eta ematen diren programa eta zerbitzuen bermatzea ere. El ejercicio de los derechos por parte de las personas con parálisis cerebral y su inclusión real en la comunidad, participando como ciudadanos y ciudadanas de pleno derecho, es nuestro camino a seguir. Y en ello os queremos implicar a todos y todas, a los grupos de interés de la asociación, a las instituciones y a la sociedad en general. Eskerrik asko, zorionak Aspace. Elisa, eskerrik asko, Eneko. Esker mila. Hasiera ja eman diogu gaurko ekitaldiari, eta, 50 urte hauetan gauza asko gertatu dira. Gauza onak, politak, igual ez hain onak, jende asko, ez da, Aspace barruan. Hombre, beti egon dira sartu diren pertsona asko, Hoi da. Batzuk igual galdu ditugu hitzear edo joatean direnean beste leku batzutara, pena ematen digula, baina maitasunez sartzen ditugu etortzen diren berriak, edo probatu nahi duten berri guztiei. Hoxe, profesionalak eta borondresak eta kideak eta, bost lagun arteko proiektu bat hasi zena, orain ja 1500 lagun daude, eta, beraz zenbat jende dagoen hemen. Kontua da, claro, 50 urte horien, historia kontatzeko denbora asko behar dela. Ba, Endika, hau artista hutsa dana, lortu du historia guzti hori kontatzea zenbat minututan? 10 minututan. Baina, Baina zer? Lortzekotan ordu bete eta erdi izan behar nun. Ah, bueno, claro. Claro, claro, ahotsa ezagunengo zaigu, ez da? Ahotsa behintzat ezaguna. Ahotsa bai. Bai. Baina gauza da, egitekotan, barkatu, erderazkoa errazago neukan euskarazkoa baino, entsaiatu neukan aurko. Baina euskarakoa neukan entsaiaturik eta gehiago tardatu genuen. Orain entzungo duzu. Claro, eske entsaiatu behar da, entrenatu behar dira gauzak, bai, noski. Ni, bueno, emaitza, politxa, dotorea, eta orain ikusteko aukera, ezta? Entzun dezagun, ba. Venga, ikusi eta entzun dezagun, 10 minutuan kontatuta 50 urteko istorio bat. Venga. Orain arte. Duela 50 urte hasi zen Aspace Gipuzkoaren historia. Dijimos, bueno, pues vamos a reunirnos, pusimos un anuncio en el periódico, fuimos al cura de la Sagrada Familia en Amara y bueno, nos dejó un aula, un local. Allí empezó el contacto con los otros padres. Íbamos a Barcelona al mes, una vez, hasta que por fin se formó Aspace. Los objetivos era mejorar a los críos, las clases de logopedia, de fisio, en fin, de todo. El doctor Ponces, que era el de allí, el director del centro San Gabriel, pues solía venir aquí, a San Sebastián, de vez en cuando, hubo muy buena relación con él. Así empezó la cosa. Gure aurretik Asociación Prosubnormales gaur egungo Atzegi eta Araski izan genituen. 1971an hasten da elkartea lehen zerbitzuak eskaintzen. Se empieza con mucha ilusión y ahí empezamos 6 personas que teníamos parálisis cerebral. Entramos en un servicio que en un principio estaba diseñado para tratar a gente con parálisis cerebral, intentar rehabilitarla. 2 años más tarde, se abre un centro en Eibar. Ez zegoen espezifikoa zentro bat eurendako. Hasi ginen, 6 ero 8 umekin, 4 departamento zegoazen. Logopedia, pedagogia, fisioterapia eta terapia okupazional. Dana pasatzen zebanan, eta danak egoten zian egun guztian. Sortzaileek argi dute zein diren elkartearen helburuak eta horrela lortzen dute Aspace Gipuzkoa herri onurako elkartea izendatua izatea. Gipuzkoako Aurrezki Kutxa probintzialarekin egindako lankidetzari esker zerbitzua garatzen da. Aspace pudo desarrollarse con ya las ayudas de la administración, con los convenios que se firmaban y con ayudas puntuales también de la caja para resolver distintos problemas que su desarrollo iba requiriendo, ¿no? En esa época se inicia el contacto con la escuela. 82, 83an Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak aurkezten du hezkuntza berezirako plana, ikuspegi integratzailearekin. Abian jartzen dira hezkuntza berezirako koordinazio zentroak eta lurralde mailan Gipuzkoan izango da Gipuzkoa Aspace koordinazio zentro hori. 1986an lehen hezkuntza ituna sinatzen du Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak Aspace Gipuzkoarekin eta 23 gela ituntzen dira. Eskolarizazinuan, momentu batetik aurrera, Aspacek erabakitzen dau baita, gela egonkorrak zabaltzea eskola arruntetan. Hau da, haur dana joaten dien eskoletan, Aspaceko gela espezializatu bat izatea. Hortan lehenengoa Donostian zabaldu zen, Santa Teresa ikastetxean, gero ondoren Eskoriatzan, Luis de Ezeiza, herri eskolan, eta gero baita, Andoainen Lasallen, hemen Arrasaten bigarren hezkuntzako institutuan, eta Tolosako Herrikide ikastetxean. Inklusioa bilatzen badugu, gizarteratzea nahi badugu, gizartean egon behar dira. Eta haurrak gizarteratzeko lekurik eta espaziorik egokiena, naturalena, eskolak dira. 80ko hamarkadaren hasieran lehen etxebizitza irekitzen da 7 plazarekin. Villa Betania fue la primera vivienda de Aspace Guipúzcoa. Pues yo empecé con 6 años, fueron mis primeros pasos que di en la vivienda. Llevo mucho tiempo viviendo en Aspace Guipúzcoa. Empecé a vivir en Villa Betania y Aurora. Vivía con mis compañeros y mis compañeras. A mí me gusta vivir en la vivienda de Aspace. Lo pasábamos muy bien. La colaboración del Departamento de Bienestar Social de la Diputación Foral de Guipúzcoa se plasmó con la firma del primer convenio de colaboración. Hitzarmen horrek nik esango nuke hiru helburu nagusi zituela, ez? Lehenengoa, Aspazek sortu zuten familiek egindako lehendabizi apostua eta lana aitortzea. Bigarren helburua izan zen, kolaborazio iraunkor bat ezartzea eta hirugarren helburua iraunkor ekonomikoa ematea ere bai, ez? Lankidetza hori indartzen joaten da helduentzako eguneko zentroak eta arreta goiztiarren zerbitzuak gehitu ostean. A mí lo que me evoca Aspace es hogar, es cuidado, es calor, es mimo, ¿no? Pero también es equipo, es ilusión, es compromiso, es innovación, y yo creo que estos valores forman parte del ADN de la política social en Guipúzcoa, los representa Aspace. 80ko hamarkadaren amaieran sortzen da Dordoka Kirol Elkartea. Empecé a competir en el 95 y en el 96 estaba clasificada para Atlanta. Allí ganó 2 oros y un bronce, con 14 añitos. Ando hace 27 años, 28 años, hacer deporte Aspace. Nos gustó nadar todos los días natación. Vamos preparando para ir a la Olimpiada, haciendo Barcelona, Atlanta, Chile, Atenas, Berlín, Londres, 16 medallas. Desde la década de los 80 se fomenta la participación activa de las personas usuarias adultas. Eta gero, aparte, ordenagailua bat ere egiten dugu. Destaca la participación de las personas usuarias adultas en la red de ciudadanía activa de Confederación Aspace. Hilabete bat gehiago egiten dugu delegatua. 50 urte hauetan arreta ereduak aldatzen joan dira. Ildo horretan, 0 eta 6 urte bitarteko haurrentzat ingurune naturaletan esku hartzeko eredua ezarri da. Parte hartze aktiboa izateko funtsezkoa da laguntza izatea. Horregatik boluntarioen papera ezinbestekoa da. Pues yo creo que el voluntariado realmente ha sido el elemento aglutinador y fortalecedor de esta última etapa en Aspace para que principalmente los usuarios y las familias, sientan que efectivamente ese sueño de poder ejercer sus derechos como personas con necesidades de apoyo lo puedan llevar a su máxima expresión, ¿no? Yo que he sido testigo de esos 50 años de evolución de lo que ha sido Aspace, es motivo para agradecer de manera infinita la ímproba y callada y efectiva labor que han venido realizando las familias en colaboración con todas esas instituciones, con los profesionales de Aspace, con también el servicio de voluntariado, que hoy en día nos permite disfrutar de una asociación que tiene 4 pilares fundamentales, que sustentan el proyecto y seguir haciendo real ese sueño que hace 50 años parecía prácticamente imposible. Aspaceko indarra biderkatu egingo dugu guztion laguntza eta inplikazioaren bitartez, eta lortuko dugu gure ametsa, jakina. 10 minutuan, 50 urteko ibilbide bat eta kontatu duzue, zein gauza polita jendea elkartu, que aprendan, que sepan dónde está su potencialidad. Y al final hay que tener en cuenta que el mundo solo con el cerebro se puede mover, ¿eh? Todos conocemos algún caso, con solo el cerebro se puede mover el mundo. Entonces lo de la capacidad, también es bastante relativo y de eso hablaremos un poquito más adelante. Y en tu caso has demostrado que aparte de doblar ropas y tu trabajo y tal en Aspace, como locutor tienes futuro. No es fácil hacer lo que acabas de hacer y sin ensayar, además, dice. No te me lances, por favor, todavía que estoy principiante. ¿Lo ha hecho bien, sí o no? No, es más, ¿lo ha hecho muy bien, sí o no? ¡Claro! Gracias, público. Zorionak benetan, ez da bat ere erraza egin duzun lana. Eta bueno, 50 urteko ibilbidea ikusi dugu, eta claro, ibilbide guztiak daukate hasiera bat. Bueno, perdona de lenguaje de signos, que yo me embalo y soy una metralleta. No, barkatu, ¿eh? 50 años, siempre, o sea, es una cadena, todos los proyectos son una auténtica cadena, pero en todas las cadenas hay que arrancar con el primer eslabón. Y el primer eslabón de Aspace fueron ¿cuántas personas? 5 personas, si no me equivoco. No te equivocas. 5 que la que liaron pollito. Entonces, desde Aspace, claro, luego sus problemas, luego ha ido evolucionando, ha ido mejorando, y más que va a mejorar, y más gente que va a haber. Pero claro, es importante arrancar. Entonces, desde Aspace, Elisa, creo que queréis hacerles un reconocimiento. Entonces ya te paso el testigo y llamas a 5 personas, o herederos, o gente que tenga que ver con esos 5. Vamos a ponerles cara y un fuerte aplauso. ¿De acuerdo? 7. Ah, son 7. O sea, esto va creciendo como la familia, me gusta. Mejor todavía. Bueno, queremos hacer un reconocimiento expreso a nuestros fundadores. Personas que lo dieron todo y tuvieron una visión de futuro. Eskerrik asko bihotzez. Voy a ir nombrando a los fundadores o a sus familias y os solicito que vayáis subiendo de uno en uno y recojáis el sencillo recuerdo que os dedicamos con mucho cariño. Belén Olalde, viuda de José Manuel Morait. Venga, txalo, bero bat. Hartu hau, hola. Hoixen. Jarri antxe, eta nahi bezu erakutsi jendeai, enseña a la gente para que vea el oroigarri. Ahí, muy bien. Ese es el programa. Regina Aranguren, viuda de Fernando Garoña. La cajita. Sí. Nada. Aunque sea para guardar. Isabel Olaizola, esposa de Nazario Larrea. Javier Juantegui, hijo de José Mari Juantegui. Carlos Sistiaga, hijo. Ana Aranzamendi. Alberto Izaguirre, hijo de Benito Izaguirre. Bueno, ba, hementxe, jarri gauza hor atrian, hor, atrian jarri nahi bazu. En representación de los familiares y de los 5 fundadores va a hablar Alberto Izaguirre, que por cierto, creo que tienes un recadito para tu hermano el mayor, ¿no? Lasai. Dice, ha hecho el pase torero, dice, venga, el hermano, el más pequeño que pase por aquí. Bueno, Alberto, tu aita, uno de los 5 fundadores, sortzaileetako bat. Ikusita 50 urte ondoren zer dagoen, bueno, harro egoteko moduko hori bai. Bai, seguro. Nolatan hasi ziren proiektu honekin? 5 lagun horiek. A ber, gure arreba Raquel, Bai. Zea, jaio Beraia esan nire kontatu diozu historia nik badakit. Jaio zanen, 76ean, gu oso gazteak ginen. Bai. Orduan, ez gea gogoratzen. Baina badakigu, momentu hartan gurasoek Barcelonako zentroa eraman zutela, Raquel, 5 urte zituela. Claro, denbora, osea, aurrera egin ahala, distantzia arazoekin eta abar, konturatu ziren, hemen Euskal Herrian eta Gipuzkoan konkretua, zentro bat sortzea. Eta hola sortu zan Aspace, uste du, gu oso gazte ginen. Gero beste alde, gure aita zana medikua zanez, harremana egin zuen Barcelonako zirujanoekin, eta zirujano horiek Tolosara etortzen ziren, Asuntzioneko klinikara ebakuntza egitea haurrei, eta egiten zuten modu altruista batean. Eta hori da esan nahi nizuena. Y sin más, quería agradecer de parte de nuestra familia todo el trabajo que ha hecho la gente por Aspace. Bai. Jarri hementxe, familiako argazkia eta ateratzeko. Bueno, hemen denak pozik atera hemen argazki bat, hoixen, pixka bat distantziak eta ahal den neurrian behintzat mantentuz, hoxe, una fotito aquí de rigor, todos contentos y el consejero Joaquín más, porque claro, ¿qué sería Gipuzkoa sin Tolosa? Eh? Epa, barkatu, deka, bueno, orduan, argazkiak eta atera, lasai herrian. Venga, familiares con el móvil, tenéis aquí un momento muy, muy bonito para guardar en la retina y luego también en la galería del móvil. Y está aquí la gente emocionada, está la gente contenta y no es para menos. Así que cuando... Bueno, están ahí sacando fotos todavía. Venga, poner la mejor cara, el mejor lado, así. Endika, ¿no quieres salir tú también en la foto? ¿Tú que eres tan fotogénico? No, gracias. Vale, vale. Bueno, pues ya está, está. Bueno, ba txalo bero bat, eskerrik asko guztioei. Y la que liaron vuestros familiares, la que liamos pollito. Oso ondo. Gorde hortzen leku polit batean, merezi duela eta. Vale, hoxe, eskerrik asko. Ya está, se acabó el nervio, ¿eh? Qué guapa te has venido hoy además, ¿eh? Con la peluquería y... Fíjate qué joven era. Qué joven. Y sigues estando joven. La juventud está aquí, en el interior. Eskerrik asko, ¿eh? Vale, ba, ah, bueno, quieta, el atril, bueno, berak bere lana egiten duen bitartean, ba, tarri. Hoixen. Bale, bueno, ba, oso errekonozimiendu polita, ezta? 50 urte, hor batzuk hasi zian, Albertok ederki asko kontatu du, ez? Beharrak azkenien, ba, muitu arazten eta duela, beharrak muitu arazten duela jendia. Eta, bueno, ba, kasu honetan oso gauza polita. Eta, bueno, gauza bat badugu kontatzeko, ze, bueno, jende asko etorri zarete, agintari asko ere bai. Bai. Baina zuen lagun bat ez da etorri. Hemen, hola modu kolokial baten esan da, el sheriff de Gipuzkoa, falta aquí. Markel Olano. Markel Olano, que quería estar, baina nun dago, Markel Olano gure ahaldun nagusia? Italia. Italian. Ez dago. Bueno, bai. Lehendakari dio, bai, Markelek ez du huts egingo hemen. Ez. Bai, noski, hortarako dago teknologia. Orduan, Markel Olano badago hemen. Bueno, ez hemen. Gorputzaz, Hor atzian. Hor Hortxe. pantailan egongoa. Ikusten ez dago nabaria zer kontatzeko, gure Markelek, bale? Gogoan daukat gaztetxoa nintzenean, Aspazek ze presentzia zaukan nere herrian Beasainen. Nola antolatu ziren guraso batzuk euren seme-alaben eskubideen defentsan eta nola nahi zuten baita ere herri osoa inplikatzea ahalegin horretan. Oinarrian zegoen maitasuna eta antolaketa. La fundación hace 50 años de Aspace supuso un salto muy importante en la construcción de una Guipúzcoa más comunitaria, más igualitaria, en la que todas las personas pudieran desarrollar su vida de un modo autónomo. Guzti horregatik, zorionak Aspace orain arte egin duzuen lan guztiarengatik, eta batez ere zorionak eta animo hemendik aurrera egingo duzuen lan guztiarengatik. Eskerrik asko, Markel Olano, Gipuzkoako ahaldun nagusia. Eta bueno, 50 urteko ibilbidea ikusi dugu bideo batean, iraganaz hitz egin dugu, baina etorkizuna ere badago, ezta? Ze orain arte, bueno, Aspace handitu da, jende asko pasatu da, lan ikaragarria egiten du, baina etorkizuna ere hortxe dago, atea joka. Eta bueno, horretaz ere hitz egin behar dugu pixka bat. Orduan, badago hitz bat, nola esateko, Aspace definitzen duena. Zein da, Endika? Denon artean ahal dugu. Hori ere bai. Podemos. Baina hori da hitz bat baino gehiago, baina hitz batekin definitzeko, bai, zailago jarriko dizut. Apoyo, izan daiteke. Apoyo. Laguntza. Laguntza. Laguntza elkarmenak. La unión hace la fuerza. Ayudo y soy ayudado. Hori da pixka bat Aspaceren filosofia, ezta? Nolabait esateko. Bai, beti izan da. Eta elkarrekin gai gara. Elkarrekin gai gara. Solos puedes llegar antes, pero juntos llegaremos más lejos. Esa es la famosa frase. Y es un poco lo que resume lo que es Aspace en este caso. Orduan, uste dut hemen bakigula pertsona batzuk eta Bai, bai, ditugu. asko dakitenak. Gutxienez Eta hiru. Edo lau. Laugarren bat hemen, ze, esto es como la familia que va creciendo. Orduan, baditugu lau pertsona, etorkizuna ez da pixko bat egiteko, beharren inguruan eta hitz egiteko, baina lehendabiziko ikus dezagun espota. Ze azkenien, una imagen vale más que mil palabras, veamos en imágenes y luego conozcamos los testimonios. Beraz, hementxe duzue, elkarrekin gai gara. Aurten 50 urte betetzen ditugu. 5 hamarkada hauetan denok aldatu gara. Hola bezala Somos ciudadanos de pleno derecho. Ondo pasatzeko gai gara, Jon Anderrek botxean jokatzen du. Yo voy a mirar. Gu ikasteko gai izan gara. Ni Aspace Gipuzkoako boluntarioa naiz eta orain keinu txikia baloratzeko gai naiz. Y yo con tu apoyo soy más capaz. A que hacemos buen equipo? Las familias somos capaces de organizar mejor nuestra vida. Elkarrekin gai gara! Ospatu gurekin Aspace Gipuzkoaren 50. urteurrena. Oso ondo, elkarrekin gai gara. Eta bueno, komentatu behar dugu, ze bueno, expo honetan, bueno, parte hartu zuen pertsona bat ez dagoela ja gaur egun gurekin, eta bueno, zuk uste dut ezagutzen zenuela, ezta? Bai, Juanmi. Juanmi Altuna, beraz, bueno, goian bego, Doluminak familiari, eta bueno, txalo bero bat, ze bueno, berak, bueno, parte hartzen zuen, borondarra zen, eta duela oso gutxi, aste bukaera batean, ba, joan zaigo gaixoa. Ni esango nuen, nire pena eman nahiko nuke bere familiar eta ezagun guztiei, baita lagunei ere. Bai. Eta pena daukat, ba, gure arteko pertsonek laguntza behar dutenean irtetzeko, ja ez daukatela berarekin, baina maitasun handia bai. Bai. Asko sentitzen dut, baina Juanmi, deskantsatu ezazu. Oso ondo. Aldiz izeko borondresa, así que oso ondo. Bueno, ba, jarrai dezagun, ze batigu orain beste lau pertsona, eta, bueno, beraiekin hitz egiteko eta daukagu aukera polita, así que aukera hori baliatu behar dugu. Nortzuk dira lau pertsona horiek? A ber, presta zaitezte haratik igotzeko. Lourdes Kerejeta. Lourdes Kerejeta, etorri mesedez. Hortzen dago, txalo bero bat, txalo bero bat. Bigarrena. Mario Rodríguez. Mario Rodríguez ere, kaixo. Lourdes Kerejeta profesionala, Mario Kerejeta, usuario bat, usuariotako bat, oso ondo. Venga, poliki poliki bere aulkiarekin, eta oso ondo, Mario. Hementxe, hirugarrena nor dugu? Estitxu Oxoteko. Estitxu Oxoteko, Irungo amatxo bat. Oso ondo, hau, oso ondo. Hementxe dago Estitxu, txalo bero bat. Eta laugarrena Rosabel Ausin, Adisiko kideetako bat. Hementxe dago, kaixo, Rosabel. Ahaztuta neon. Claro, ahaztuta, ba, hementxe nago ni. Kaixo, holaxe. Bueno, etorri handikan, eta, bueno, hasiko gara igual banan, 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 Estitxukin, zurekin hasiko gara ez. Nahi zu jarrian, bueno, daukazu mikroa hemen jarrita, beraz, bale, bale, bale. Bueno, zuk daukazu alabatxo bat. Bai. Zenbat urtekoa? 7 urtekoa. 7 urtekoa, eta Aspazen dago. Aspazen dago, bai. Bale, orduan, bueno, barrutik ezagutzen duzu, badakizu zen nolako lan mota egiten duten Aspazen, bai noski, baina etorkizunari begira, zer bihar ikusten dituzu, ba, aurrera pausoak eta emateko? Bueno, zer aldaketak edo, ez dakit, nola ikusi nahiko nuke nik etorkizunean, Aspaz edo nere alaba. Edo zure alaba, Nere horixe. alabaren bizitza, nola ikusi nahiko nuke. Neri, burura datorkidan, hitza da babesa, oso orokorra da, babesa. Ze, bueno, ba, babesa eta horren inguruan bizitza duin bat bermatzeko behar den egitura oso bat, egitura osoa garatuta eta blindatuta gure seme-alabentzat bizitza osorako. Egitura hori, babesa hori blindatuta egotea bizitza osoan izateko. Eta, bueno, babesa hori esan nahi dut, ba, bai etxe bizitza izaterakoan, edo lan egiterakoan, edo osasun arloan, esan nahi dut, gure seme-alabak hurrengo 20 urtetan ahalmenak garatzen badituzte, lan egin dezatela enpresa txiki batean, eta ez badituzte garatzen, ba, egon daitezela Aspazeko burbujan lanean, edota errenta bat, osasunean ere, eta esan nahi dut babesa aukera pila batekin, segun eta zeintzuk diren ahalmenak. Eta, bueno, kezkatzen gaituena edo da, guraso bezala, da ez dezagula utzi, menpekotasuna duten pertsonen zaintza familiaren ardurapean. Ze horrela izaten bada, menpekotasuna duen pertsonaren bizi kalitatea ona izango da, seguru aski, dudarik gabe. Baina familiaren bizi kalitatea murriztu egiten da. Orduan, ez dezagula utzi, zaintza, pertsona hauen zaintza familiaren ardurapean. Eta guzti hau, claro, asko eskatzea da, baina guzti hau, egiteko, behar dugu Aspace, noski, behar dugu Aspaceren atzean dauden erakunde guztiak, eta behar dugu baita ere familien inplikazioa. Familien inplikazioa oso funtsezkoa da, ze, haiek egin behar dutena da egunero exigitu Aspaceri edo erakunde horreri, zerbitzu optimo bat eta zerbitzu egoki bat. Horregatikan familien inplikazioa oso importantea da. Eta esaten dugunean inplikazio horren atzean daude bi kontzeptuen isla da. Alde batetik konpromisoa eta beste aldetik da esker ona. Familiak inplikatzen dira esker ona dagoelako. Esker ona Aspacek orain arte egin duen guztiagatik eta noski, hemendik aurrera egingo duen guztiagatik. Beraz, mila esker, Aspace, eta hemen jarraituko dugu. Mila esker zuri, txalo bero bat, amaren ikuspuntua, familiaren aldetik. Y ahora vamos con la visión de un usuario. Además, creo que es tu amigo, ¿no? Endika, Mario creo que es amigo, sois Sí, conocidos. Mario Rodríguez. Ya estuve con él. Mario, ¿qué es ser capaz para ti? Ser capaz es ser uno mismo. Más allá de las dificultades físicas que es uno mismo y transmitir a la gente que uno está vivo y puede ser capaz de muchas cosas y que no vea la sociedad como gente que somos un colectivo más de la sociedad, que no vea más allá de nuestra silla de ruedas y muletas y dificultades físicas que tenemos el mismo derecho que cualquier ciudadano a ser parte de esta sociedad. Eskerrik asko, Mario. Un ejemplo de vida. Efectivamente, hay que ver a las personas más allá de la silla y más allá de la apariencia física. El cerebro mueve el mundo, mueve montañas. Lourdes, ari zinen begira, eta, zu profesionala zea, beraiekin eta lan egiten duzu, nola ikusten duzu egoera, ze etorkizun mota edo ze behar ikusten dituzu, Aspace bezala, gizarte bezala ere, ze, guk ere gauzak egiten ahal ditugu, ezta? Aspazen sartu gabe ere. Nik lehenengo nahi dut esan, oso gazte hasi nintzala Aspace lanean, eta urte hauetan, beti izan naizela Aspazen parte. Hori, eskerrik asko hori dana zuei. Eta, etorkizuna, nire ustez, gure esku dago momentu hontan datozen urteetan Aspaceko historia egitea. Guk izan behar ditugu protagonista, gu, baina nik esaten detenean guk da denok. Familia, por supuesto, ez ditxu, erabiltzaileak, borondateak eta langile guztiak. Horrela, elkarlanean egingo dugu Aspace eta proiektu berriai aurrera eraman indarrakin eta ilusioa ere badaukagu. Horregaitik esan duguna, elkarrekin gai gara. Eta, gero gizarte aldetik gauza asko egin direla, bai, asko hobetu gehala, baita ere, baina oraindik ere badago zer egina, gehien bat inklusio aldetik. Iruditzen zait inklusioa arlo guztitan lantzeko eta hobetzeko gizarte guztien babesa behar dugu. Babesik gabe ezin dugu aurrera jun eta hori iruditzen zait. Eta, denai eskerrik asko hau egiteagaitik posible. Vale? Eskerrik asko, Lourdes. Lourdes Querejeta. Y para terminar, a mí me hacen mil entrevistas y siempre me preguntan, ¿no? ¿Quién es tu héroe? Para unos es Gandhi, para otros la Madre Teresa de Calcuta, para otros... Y yo siempre respondo lo mismo, aquellos que ayudan desde la sombra, desde el anonimato, gente como tú, de verdad. Lo que hacéis es increíble, lleváis ya como hacéis 20 años trabajando ya para Aspace, de forma ahí, en la sombrita, sin hacer mucho ruido, arrimando el hombro. ¿Qué te motiva para hacer esto? Pues cuando empiezas a probarlo, termina siendo como una adicción y termina siendo una necesidad. Entonces te da un chute de buen rollo y de alegría, que eso es muy importante para la vida, ¿no? Además, nos da la posibilidad de entablar relación con diferentes que luego no son tan diferentes, porque todos tenemos las mismas problemas, las mismas ideas, las mismas ilusiones y sobre todo compartimos muchísimos sueños, ¿no?, con ellos. También nos da la posibilidad de apostar por el futuro y tener la idea de que queremos hacer no hace falta tener un gran proyecto para realizar algo que puede ser superior, ¿no? Yo creo que los grandes proyectos los hacen las personas y entonces yo estoy súper orgullosa y contenta de participar en este grupo y además con todos mis compañeros, ¿no? Que tanto usuarios como voluntarios somos al final un equipo de amigos. Y además hay que remarcar que muchas veces vas a ayudar, pero gente como Mario, gente como Endika, al final te ayudan ellos a ti. Mucho. Es que a ver la vida de otra manera, sí. A valorar la vida de otra manera, porque esta capacidad de lucha, de reinventarse constantemente que tienen ellos, normalmente el resto no lo tenemos. No, la verdad es que aprendes mucho y parece que son tópicos, que cuando hablas de voluntariado dices, es que me dan más ellos, pero es que es verdad. Es verdad. Yo suelo decir que para mí las salidas con mis chicos es un Kit Kat de ida, ¿no? Tienes problemas, te has reñido con tu marido, con tus hijos que no estudian, que no sé qué, pero tienes ese momento de ralentizar todo, ¿no? Y entonces te hace poner los pies en el suelo y decir, esto merece la pena, ¿no? Y mira que son rebeldes también, ¿eh? Aquí con la cara de buenitos y tal que tienen. Cuidadín, cuidadín. Y unas juerguistas que nos hacen ver la vida de, pues eso, que con cosas sencillas, o sea, que a veces en el día a día nosotros no nos damos cuenta de que un café o un pincho es una cosa normal. Para ellos es una fiesta y entonces lo disfrutamos así, claro, como una gran fiesta. Bueno, ¿qué dirías a la gente que está ahí dudando o gente que igual que nunca se lo ha planteado para hacer un trabajo de voluntariado, en lo que sea, pero en este caso en Aspace, trabajando con gente como Mario, como Endika, pues, como 468 más que hay por ahí, ¿no? Pues yo, como siempre digo las palabras mágicas. Yo soy voluntaria, entonces no tengo superpoderes, no tengo un máster que diga que tengo que ser voluntaria, no tengo una bendición especial, ni tengo nada, simplemente ganas, ¿no? Y entonces, si yo soy voluntaria, ¿por qué vosotros no? Exacto. Eso es lo que siempre digo. Quizás sea un discurso que siempre lanzamos a los jóvenes, porque nosotros estamos siempre con jóvenes, ¿no? Y cuando nosotros les decimos esto, que hay que, bueno, no les decimos que nunca digan no de entrada. Que vengan, que nos conozcan, que experimenten y una vez que… Se enganchan. Que se enganchen, sí. Pero también hay que decir la otra parte, ¿no? Que lo único voluntario que hay en el voluntariado es apuntarse, es decir, que sí. Luego ya es compromiso, es entrega, es el estar dándote y dándonos, ¿no? Pero también os aseguro que es entrar en una nueva dimensión de vida que no se la puede perder nadie. Entonces, pues eso. Y si venís con nosotros, bueno, pues un grupo de amigos muy locos, muy divertidos, que nos gusta mucho ser parte de la ciudad. Tenemos un lema que decimos que lo que no se ve no existe, y entonces nosotros existimos y queremos que se nos vea y queremos estar ahí, presentes en todo, ¿no? Y entonces, con esa historia vamos, y además los jóvenes, bueno, pues encantados. Y bueno, pues… Desde luego contigo no se van a aburrir, porque desde luego capacidad para contar historias tienes. Txalo bero bat, Rosabel Ausín, ABCko kide bat. Eta bueno, laukote, eskerrik asko gurekin konpartitzeagatik unetxo hau, orduan, hemendikan jaitsi poliki poliki, eta jarraituko dugu ekitaldia. ¿Qué pasa? ¿Se acabó la batería? ¿Hay que cargar? Está en el 1. Va despacio. Vale, eskerrik asko, benetan, Isabel, eskerrik asko, Mario. Venga, gero arte, eskerrik asko, Lourdes, eskerrik asko, Estitxu, oso ondo. Bueno, ba, jarrai dezagun. Bueno, orain datorrena polita da. Zuk uste dut gainera YouTubeen edo ikusi duzula zerbait ere, ez? Bai. Bi aldetan ikusi dut egia esan. Eta zu kapaz izango zinake beraiek egiten dutena egiteko? Zu, Ez, ez. Euskaldun peto-petoa, de estos de tronco móvil. Ez, No, tronco fijo. Ni ez nintzateke kapaz izango. Beraiek mugitzen diren moduan, nire gorputza ez da mugitzen. Entsaiatu beharko nuke urteak. Bueno, ja mugitu, ja aurreratu zerbait ere. Zer ikusiko duzu orain? Ikuskizun txiki bat. Zehazki, dantza bat, ez da? Berdini talde dantza. Gehien bat beraiek egiten duten dantza ballet polit hori, ni ez naiz kapaza egiteko. Bueno, lehenbiziko ikus dezagun eta gero egingo du ensaio oso bat, bale? Ni ez, zeu izango zara. Bueno, Berdini Gero arte. dantza taldea oraintxe bertan zuekin. Dien bitartean, berriz ere gogoratu, urtean zehar hementxe gaude, urtean zehar ekitaldi ezberdinak izango direla, eta hori dena, aurrez aurretik iragarriko dutela ere, eta eskerrak eman instituzioei, enpresei eta laguntza, ematen duzuen laguntza guztiei. Orduan, hementxe daude ja gure dantzariak, hasiko dira ja zera jartzen, eta zuekin, venga, Berdini dantza taldea. Dantza taldea, artista hutsak, benetako artistak. Ze sentsibilitatea, ze artea eta ze tolesteko kapazitatea. Ni ez nintzake gai izanen behintzat. Venga, txalo bero bat, eskerrik asko. Zein polita, benetan, polita. Ez da erraxa, hori egitea. Baina barrutik, ez da bakarrik muitu, baizik barrutik eta zer atera dutena, ezta? Bueno, ba, norekin hasi dugu gaurko ekitaldia? Aspazeko presidentearekin, ezta? Bai, eta norbaitekin bukatu beharko. Eta norbait oso garrantzitsua, eta badituela gauza oso interesgarriak esateko ziur. Hori ziur egon. Nor izango ote? Iñigo Urkullu izango. Lehendakaria! Hementxe dago, oso ondo, txalo bero bat. Eskertzen da hemen egotea. Ze, bueno, asko mugitzen den gizona da eta gauza asko ditu, eskerrik asko, lehendakari jauna. Bueno, etxe daukazu, oso. Eskerrik mila. Herri agintari eta herri ordezkariok, baina batez ere Aspazeren presidenta, zuzendari, batzordekideok, Aspazeren arduradunok, bai familiak, erabiltzaileak, langile profesionalak eta bolondresak. Benetan, jaun andreok egun on gaurko honetan, eta lehendakari naizen aldetik nik zuek eskertzeaz batera gaur ere bereziki eskertu nahiko nituzke gu agintari herri ordezkari garanon gure aurretik izan diren herri agintari eta herri ordezkariak Aspaze Gipuzkoari 50 urte hauetan zehar emandako babesa eta auspagatik. Beraiei esker da gu ere hemen gaudela. Beraz, zorionak eta eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Eta gure esker ona, duela 50 urte Aspaze martxan jarri zenutenoi, baita ere gaur gurekin ez daudenoi ere. Belén, Regina, Isabel, Javier, Carlos, Alberto, hainbat eta hainbat pertsona eta familien izenean jaso duzue euskal gizartearen aitorpena, Gipuzkoako gizartearen aitorpena bereziki. Familia hitza garrantzitsua da. Azken finean, duela 50 urte, famili talde batek jarri zuen martxan hain ibilbide oparoa izan duen Aspaze elkartea. Beste garai batzuk ziren, eta familiek beren gain hartu behar izan zuten garuneko paralisia zuten seme-alaben edo senitartekoen arreta. Bere gain hartu zuten eskubideen aldeko borroka, gizartean integrazioa, ikusgarritasuna eta bizi kalitatearen bermea. Ausartak, arduratsuak, aitzindariak izan zineten, beraz, eskerrik asko benetan. Nada habría sido posible sin vuestra unión y vuestro empeño. Sois personas pioneras de un tercer sector social que hoy es fuerte en Euskadi, un sector por el que compartimos un sentimiento de orgullo. El ejemplo más reciente lo tenemos con vuestro trabajo durante la pandemia. Habéis trabajado en la mesa de diálogo civil, habéis puesto en marcha proyectos para las personas cuidadoras, centros sociales, viviendas como Xume, centros de día para personas adultas. Una sociedad es realmente próspera cuando todas las personas pueden acceder en igualdad de condiciones a la educación, a la formación, al trabajo, los bienes culturales o de ocio. Habéis conseguido muchísimos avances, muchas satisfacciones, inmateriales como la visibilidad social, inmateriales como los recursos o servicios desde la infancia hasta la edad adulta. Habéis conseguido mantener la esperanza de vida y una mejor calidad de vida para las personas y sus familias. Habéis promovido la atención y la investigación. Aspace es una de las asociaciones más relevantes en el ámbito sociosanitario de Euskadi, que cada vez adquiere más y mayor importancia en las políticas públicas. Hemos aprobado una nueva estrategia sociosanitaria que vamos a presentar este mismo mes. Duela 50 urte egoerak ez du zerikusirik gaur egungo egoerarekin. Aurrerapen asko, poz asko eta baita atsekabe asko ere izan dituzue. Ez zaituzte hala ere amildu, alderantziz, aurrera eginarazi dizuete. Orain, ibilbide hori indartzen duzue urteurren honetan indarrak elkartuz. Garuneko paralisia duten pertsonak eta desgaitasuna duten gainerako pertsonak ikustarazteko eta beraientzako zerbitzuak eta baliabideak bermatzeko haurtzarotik helduarora arte, arreta goiztiarretik hezkuntzara edo enplegura arte. Erakunde gisa hazi zarete eta desgaitasunarekin lotutako beste gizarte erakunde batzuekin sareak sortu dituzue. Ahora habéis organizado este aniversario, 50 años, 50 aniversario, con la ilusión de mirar a un futuro mejor. Nos quedan objetivos que conseguir para la integración sociolaboral, para garantizar un modelo de vida independiente. Contamos con una ventaja como país. Compartimos un modelo de colaboración y unas prioridades. Compartimos el objetivo de promover la autonomía personal de los ciudadanos y ciudadanas, procurar que tengan una vida digna, plena, de calidad y sea lo más independiente posible con sus derechos garantizados. Compartimos vuestro lema: unidos somos más capaces. Elkarrekin gai gara. Zuen konpromisoa eta lanari esker, garuneko paralisia duten pertsonen bizi itxaropena handitu egin da, eta horrekin batera bizi kalitate hobea dute. Gaurko honetan bereziki egindako guztiagatik eta egingo duzuen guztiagatik eta denok elkarrekin egingo dugunagatik, zorionak Aspace eta urte askotarako. Txau, gero bat. Bueno, nik lehen erran dut lehenengoa hitz egiten, no, presidenta, mentxe, presidenta izango dela. Bai. Azkena hitz egiten lehendakari jauna. Bai. Baina zer dago orain? Sorpresa bat. Sorpresa, claro, es que zer ari gara ospatzen? 50. urteurrena, ospakizun bat. Behar den bezala ospatzeko hemen ze behar da. Hombre, tarta bat ez du eskatuko. Igual hamaiketako bat igual bai, ze ordu honetan, ez? Ba, bai. Baina, bederen, abesti bat, elkarrekin gai gara, bai ala bai. Joder, hau ikusi da, bai ala bai. Bai, zer abesten al dugu? Nola izango da, ba? Zenbatgarren urtea da, Aspazerena? 50. urtea, bai. Eta? Orduan zer behar dugu zorionak abesteko? Ah, zorionak zuri abestu. Ba, elkarrikan gai gara, baina, egin dezutela profesionalak, ikusi eta gozatu. Kabroia. Tampoco os quería poner en un compromiso, yo me lanzo a cantar si hace falta, yo me lanzo. Si aquí la gente me apoya, yo me dais dos palmas y empiezo ya en Ecogoya. A ti que te va la marcha también. Bueno, no voy a poner en compromiso a nadie. Perfecto. Bueno, ba, orain ja bai, ez da? Uste ja gaurkoa ja bukatuta egin da, bukatuta dagoela. Bai, zer moduz? Esperientzia? Nahiko ona egia esan, nahiko ona. Ondo aritu da? Mira, hementxe, sailburuak eta joekin oso ondo egin duzula. Eta ez da batere lan erraxa, eh? Ze, ni bera baino gehiago trabatu naiz ta. El profesional, mira, dice que sí, que sí. Pero bueno, al que habla mucho también le pasa, que también se puede equivocar. Ni ez dut ezetzik esaten, nik ere trabatu naiz askotan. Bueno, baina ya está. Grabazioan ere trabatzen nintzen, pentsa. Bueno, el fallo humaniza, si no seríamos Ba, máquinas. bai, horregatik. Bueno, vamos a recordar a todo el mundo. Durante el 2022, bueno, lo que queda 21 de 2022, ¿qué es lo que va a haber? Porque esto es el pistoletazo de salida, vamos a ser un poquito pelmas, pero que quede bien claro. Aspazeko eguna, zentro bakoitzekoetan. Hoi da. Hori egin ondoren Aspazek zer egingo duen, uste dut badakizu oroitzen duzutela, ez? Aspace eguna 2022, perfecto. Azaroan Arrasaten, abenduan Irunen. Hain zuzen Eta Hilbeltzatik aurrera zentro guztietan pasata eta gero bilduta 22 arte han Aspace eguna egiteko. Hoixen, nun eta nola, hoi dena iragarriko da. Hoi esango digute. Nahi duena joan dadila, bestela, bere planak egin dezala. Y bueno, y para terminar, de bien nacidos es ser agradecidos. Eskerrik asko a todos los profesionales que estáis trabajando, a todos los voluntarios, a las familias, a las instituciones, a las empresas, porque al final, si los catalanes tienen razón, la pela es la pela. Al final, por mucha voluntad que tengas, si no hay ayuda material, pues difícilmente puedes avanzar y aquí estáis. Somos muchos pidiendo, lo sabemos, y repartís en lo mejor que podáis, también lo sabemos, y es también de agradecer. Así que, honekin, con esto y un bizcocho, hasta mañana, que no rima, pero es verdad, ¿no? Así que, bueno, eskerrik asko guztioi, benetan hemen izateagatik. Bueno. Eta, ojalá en el aniversario 100 estemos y lo podamos también presentar. Que yo soy navarro y tengo correa para rato. Izan hutsa, eskerrik asko.